Xabier Berasategi naiz, Olaberrikoa, eta hoia laugarren urtea izango dut laboralen. Nahiko pertsona lasaie, eta, realista. Goizen jeiki, entrenatu, atxalden bulta bat eman, eta nahiko normala. Kolakau. Gaztetan kilo asko proba ditut eta atletismoan adibidez guztu ebiltzen ditz. Mobil gabe. Nire garaipen bat. Hotzaki baina hori gabe. Garmine bateria gabe egitea. Egal 2 urte eta irabazi. 10 urte otea eta turren etapa asko irabaztea.